Egunon guztioi, hemen San Fidel ikastolan batu zarien dan hori eta telematikoki, virtualki, geugaz bat egin dozuen, EBI sareko ikastetxe guztioi. Bueno, asko saria izan begainera eta sarea hasiz doa, ez da? 18 ikastetxe dagoeneko EBI sarean, azkena sartu duan azkena, erandioko jado izan da, eta zenbat ikasle, zenbat irakasle, pilo bat sarie, gero eta gehiago. 12.000 ikasle baino gehiago, 1.000 irakasle baino gehiago. Eta lan pilo bat egiten gainera, badakit proiektu askotan parte hartzen dozuela, eta biharbe asko behintzat, First Lego Ligen egongo zariela, ez da, errez esaten, First Lego Ligen egongo zariela bai, eta 3 kampusetan parte hartuko dozue, Donostian, Arrasaten, Deustun egongo zarie Bilbon, beraz, landalan EBI sareko ikastetxe guztietako, ikasle, irakasleak, 18 guztira, eta gero eta gehiago horrek asko posten gaitu. Eta gainera, hau magia hau egiten dabilena be, EBI sareko ikastetxea da. Ze, Somorrostroko ekipoa dabil topera hemen, ikasleak, irakasleak, konexio guztiak egiten, pantailatan agertzeko eta bestelakoak egiteko. Beraz, magia hau egiten dabilen Somorrostroko ekipoari, txalo zaparra dandia, botako dautzagu, merezi dabe eta. Bueno, egia esan, oso pozik agoz, eta pozik egoteko arrazoi asko daukagu gainera, bat baino gehiago. Eta bat hause, zenbat urte bete ditu Bilboko eleizbarrutiak, badakizue? Zenbat urte? Bai, Bilboko eleizbarrutiak 75 urte bete ditu eta ospatzen gabiltz gainera. Irailean hasi ginean, uztailera arte, garagarrilera arte ospatzen ibiliko gara, ekitaldi asko egin da, gaur ospakizun giroan gabiltz, eta badakizue, eta espadakizue esango dutzuet, maiatzaren 17an, beken, Elezea plazara azokia godala, eta bertan, estanak, erakusketak, eta makina bat tailer izango da, zeuek gaztetxook eta parte hartzeko modukoak. Beraz, animatu eta hartu parte, bale? Maiatzak 17, Elezea plazara, eta beken daukagu egun osoko jaialdia, eta gero Bizkaibira behortxe daukagu, Bizkaiari bueltea motea mendirik mendi, eta hor, bagilaren erdialdera hasi, eta garagarrilaren erdialdera amaituko da, ekitaldia izango da. Hori besteak beste, baina bueno, gaur hemen ospakizun giroan gabiltz bai. Eleizbarrutiak 75 urte, eta gainera logo barria daukagu, ikusten dozu hemen txeatzean zelako dotorea dan, ez da? Kolorezua da, esanguratzua da, bikaritzak eta behortxe dagoz, beraz, bueno, alaia eta polita horixe logo hori ben. Eta postekoa da baita be, sariak emotea, eta hori beti da posgarria, ez da? Eta gainera, sari horrek bakearen bueltan badira, askoz gehiago. Ze badakizue, hau lehiaketa hau, Bilboko eleizbarrutiko kultur erakundeek antolatzen dabela. Eta jasotakoa jaso lehiaketan aurtengoan, bakea eta berradizkidetzea izan da gaia. Egia esan eta mundua zelan dagoen ikusita, bake premina egon be badago, ez da? Ze apurata inkasgora gabiltz. Baina kontua da, bakea, berez, ez dala etorten, eta bakea, egin behar dela, ez da? Eta egunero bakea landu eta zaindu egin behar da. Eta horrexegaitik, zuek, ebiko gaztetxook, hain aktibo ikusteak bakegintzan asko posten gaitu. Gainera, leku oso esanguratzuan batu gara, bakeaz berba egiteko, Gernikan batu gara. Eta eraikina bera hube oso esanguratzua da, ze gerra garaian, eraikin hau, ospitala izan zen. Eta gainera, bihar bertan, hemen Gernikan, bake topaketa izango da, Bilboko eleizbarrutiak antolatuta, eta bakeaz berbetan, hausnartzen, ekitaldiak egiten be, ibiliko bira. Beraz, bakearen bueltan, zenbat gauza daukagun, ez da? Eta esan dugu, posik bezala, 75 urte eleizbarrutiak eta sariak emoteko oso posik gozala. Baina, sariak emoteko epaimaia behar da. Zazue makina bat lan egin dozue, bideo pilo bat aurkeztu dozue, eta aukeratu egin behar ziren batzuk. Eta horretan lanean topera ibili dira, Igone Etxebarria, Labairu Fundazioko zuzendaria, Luis Mari Vega, Bilboko eleizbarrutiko bake eta berradizkidetze batzordeko kidea, eta Ione Aranberria, Bizkai Irratiko ikusentzunezkoetako arduraduna. Lan itzela eukidabe, bideoak ikusi, dana aztertu puntuak emon eta bar. Beraz, buruko min hori, lan hori hartu dabelako, epaileentzako betxalo zaparra dandia, venga! Ondo merezita gainera.
Bueno, eta egia esan, hemen sari banaketan ohiturea dugu aspaldion, eta daukagu aspaldion, ekitaldia dantza hasteko. Eta gaur be, olantxerik hasiko dugu ekitaldia. Hemen, agurra dantzan egiteko pres daukagu eta bertoko, San Fidel ikastetxe honetako, Laia eta Ane, eta eurekin txistularia, Aritz, txaloak eurentzako da, toseta. Txaloak ondo merezita gainera, hemetxe artistak daukaguz bai, eta artistak dantzan eta txistua joten esan dugu moduan. Bueno, bakea ez da kontua, eta gerrea be ez da kontua, ez da, benetakoak dira. Baina horretaz, kontuak bai esan behar dira, eta memorian euki behar da hori guzti hori, ez da? Eta kontu kontari, ibili behar dugu horretaz. Kontu kontari, oraintxe etorriko jaku, kontu bat kontetan, eta txalo sartu behar dugu, Alberto Bargos, hementxe dago, txaloak. Bueno, itxia da, aurkezleak esan duen bezala, hemen jende asko Somorrostotik etorri dela. Inork ezagutzen aldu Somorrostro? Muskiz, ni ere muskizetik nator. Eta bitxia da ere, nire Txomin Bargos izenekoa, izan zela Somorrostroko eskola fundatu egin zuena. Marcelo Gangoitirekin batera. Bai, duela, 50 mapikoan, egin du. Eta ona etorri gara pakeari buruz hitz egiteko, baina behitu, hemendi pasatzen nintzela, zuek ezagutzen duzue, pasileku hori olako enparantza, bai, aspaldian ez nebilela hemendik, eta kotxea aparkatu dut, eta handi pasatu naiz, banekirako hor aterpe batzuk daudela. Badakizu eze aterpe diren? Gerra momentuan, bombardeaketak hasten zirenean, hor aterpe batzuk, alako batzuk, zulo batzuk, mehatz galeriak balira bezalako bat, zer hor jendea sartzen zen. Bai, aterpe bila ez da, bombak jausten ziren bitartean, beraiek egoteko iluntasunean. Eta han egon nazni. Eta oioipurdi jarri, badakizu zer den oioipurdi jartzea? Bai, oso benetan sentitu dudana oso zaila dela esatea hitzekin. Eta Gernikara etorri naizena, aspaldian ez noen torrela, pentsatu dut, Gernikan zenbat gertaera egon dira, pakeari uko egin dietena. Beitu, lehenengoa goratzen dut duela 3000 urte, zenbat da 3000 urte? 3 bat, 0 bat, beste 0 bat, eta beste 0 bat. Urte asko dira horiek ez da. Hemen, Arrola izeneko kastroa ezagutzen duzuen, nagusiok, seguro, hemendiko oso hurbil, hor kastro bat egin zuten, aintzinen herri bat, eta herri horrek arresiak zituen. Arresi lar bisikia handiak. Zertarako? Erasotzaileak ezartzeko, eta barruan zeudenak defendatzeko. Eta badakizue jendeak, han bizi izan zen jendea duela 3000 urte,
zer erabiltzen zuen defendatzeko eta erasotzeko? Zer erabiltzen zuen? Lantzak, geziak, azkenean armak. Eta armak zertarako erabiltzen dira? Zertarako dira armak? Hiltzeko jendea, ezta? Hiltzeko, mina egiteko. Eta hori hona alda? Ez da, nire ustez, armak bazterrean utzi beharko genituzke, eta, bueno, pakea sortu, ezta? Baina, handik eta 2000 urte, edo ez, 1000 urte beranduago, beste imperialistuk etorri ziren, erromatarrak. Zuek ezagutzen duzue? Erromatarren imperioa. Bai, hemendik sartu ziren beraien itsasontziz, segurazki burdinaren bila, eta heldu ziren Gernikaraino. Ba, zen, Gernika existitzen, baina, bueno, lekua bai, eta jendea bizi zen hemen. Segurazki lehenengo kontaktua izango zen ere borroka. Zergaitik, erromatarrak bazetozelako espataz josita, armak, eta orduan hemen Gernikan segurazki olako erantzuna eman zen. Berriro borroka. Eta handik, 800 urte beranduago, badakizuen nortu sartu ziren ere oka ibaitik, oka errekatik. Holan kasko zeramatenak eta bi adar, horrela? Zeintzu? Bikingoak, hortik leyenda batzuk daude, ez da alde honetan Urdaibain, batez be Mundakan eta alde honetan. Eta bikingoak sartu ziren, bikingoak ez ziren hemengo jendearen lagunak. Bikingoak ere etorri ziren armatuta, eta segurazki lapurtzera, bortzatzera, violentzia erabiliz, hainbat gauza lortzen zituzten. Bai. Eta bikingoak eta gero zen, 19. mendean duela 200 urte, guda batzuk edo gerra batzuk egon zirela hemen Gernikan, bueno, Gernikan eta Euskal Herri osotik, zoritxarrez. Inork ezagutzen ditu gerra karlistak edo karlistadak? Hor txapel gorria zeramaten batzuk eta bar. Ba, hemen iztilu handiak egon ziren, ederrak, handiak, jende asko hil egin izan zoritxarrez. Hor ja, normalean baita ere espatak erabiltzen ziren, baina hor fusilak eta erabiltzen ziren, eta kainoiak. Eta pizkat beranduago, 80 urte, zer gertatu zen Gernikan? Gerra zibilaren gertaera itzela ez da, txarra baino txarragoa. Bombardeak eta bat egon zen, nire herria ere bombardeatu zuten hainbatetan, baina Gernikakoa izan zan pasada bat. Hori izan zan benetan, gazkinak etorri ziren, Alemaniako naziak, Italiako fascistak. Zein da fascista? Nor da fascista bat? Inork aldaki zer den fascismo? Fascismo da pertsona bat besteak kontutan hartzen ez dituena. Ni neronek agintzen dut. Eta nik pentsatzen dudana egiten da, betetzen da. Hori da fascista bat. Ez, gauzak guztion artean hitz eginez lortu behar dira, ezta? Orduan bombardaketa hori eta gero, hainbat hildako eta hainbat jende sufritu, pairatu behar izan zuen angertatu zen, ezta? Inork ezagutzen duzu zuek, igual familiak idearen bat izan zen, ezta? Aitite bat, birraitona, birramama, batek daki, ezta? Baina, Gernik borrokak eta istiluak bukatu egin dira. Ez dugu berriro armarik erabiliko. Bueno, arma bat, tresna bat erabiliko dugu. Hitza. Eta hitz bat erabiliko dugu behin da berriz, gelditu gabe. Hitzari. Pakea. Laster, okatik gora, ibaitik gora, errekatik gora, itsasontzi bat helduko da. Itsasontzi haundi bat, bergantin bat baino haundiagoa. Eta sartzen denean edo heltzen denean Gernikara, belak zabalduko ditu. Lehenengo bat, bigarrena eta hirugarrena. Eta belak ze koloretakoak izango dira? Ez, zuriak ez. Ostadarren kolore guztiak izango dituzte. Urdina, zer gehiago? Gorria, zer gehiago? Laranja, zer gehiago? Urdina, bueno, errepikatu du, berdea, zer gehiago? Horia, morea, laranja, bueno, kolore, la rosa, fucsia, bat ez be, niri gustatzen zaidana. Eta orduan, kolore guztiak egongo dira beletan. Eta hor,
hitz bat agertuko da. Itxaron pizka batean. Izkiz joango gara. Lehenengo izkia izango da oso izki potoloa. B. Bigarrena triangelua dara. A. Hirugarrena kaka egiten dugunean. K. Laugarrena parkatu, sardezka. Urrengoa, badakizue, eta hau ere Alberto bortitza da eta txarra. Baina el zorro ezagutzen duzue? Hor espata erabiltzen duena eta egiten duela zein da hori? Zeta, ez da? Urrengoa ere, triangelua? A. Urrengoa oso argala dena? Ez, baina ipuntu duna da. L. Urrengoa sardezka berriro? Eta azkena? Bakezalea. Hemendik bakezalea oso ondo. Bakezalea izango da itsasontziko izena. Eta hemendik aurrera Gernikan zein leku guztietan Euskal Herrian, zein erabili behar dugun tresna? Bakea. Eskerrik asko eta badakizue. Beti bakea eginez lortuko dugu Euskal Herri berri bat. Eskerrik asko, muso handi bat. Agur! Alberto Bargo sortxe, bere kontuagaz eta bakeaz berbetan, eta hori, gogoan hartu behar dugu eta seguru hartuko dozuena gainera. Bueno, eta honen bestez bai, sariak banatzen, sariak emoten hasiko gara. Pilo badaukagu zalako, batzuk hementxe diplomak eta beste batzuk telematikoki emongo dugu zanak, ze badakizu, pantailetan telematikoki segiduten, horretxe daukagu zala, beste ikastetxeetako gaztetxoak be prest. Bueno, aurre hezkuntzako saria emongo dugu hasteko, eta aurre hezkuntzako saria bideo honena Bermeoko Sagrado Corazonek egindakoa da. Bakearen ABD-a izeneko lana da. Eta hauxe esan dago epaimahaiak aktan zuen lan honetaz, hauxe binue. ABD-aren ordenan, hainbat berba esangurazu erakutsi da bez, euskera honean, kantuak txandakatuz, gaiagaz ondo eginda beloturean, berba klabeak erabilita. Soinu eta irudien aldetik be, jagonda dagoela eretsi deutzagu. Leku askotan eginda bez grabazioak, irudietan ugaritasuna erakutsi da be, eta soinuaren kalidadea jagonda dago. Estetika, kartelak, egoki landuta dagoz. Hau esan dago epaimahaiak eta bideoa oraintxe bertan ikusiko dugu. Hauxe da, Sagrado Corazonen bakearen ABD-a bideoa. Sagrado Corazon ikastetxekoa gara. Bermiotarrak gara. 5 urteko gelakoa gara. Bakezalak gara. Beitu ze ABD-a prestatu dugu. Adiskidetzea. B. Bakea eraikitzea. D. Damutzea. E. Eskertzea. F. Familia sortzea. G. Gozotasuna ematea. Eskola zuekin, agalean zuekin, bizitza elgarrekin, biziki.
bueno, zuentzako zeta, zorionak esango dugu bai, datorrela diploma motera mesedez Jose Mari Kortazar, bertoko bikarioa, berak emango dutzu eta diploma, hementxe dago Jose Mari hartu zortxe ia diploma hori ia. Eta datozela hartzera, Bermeoko Sagrado Corazonekoak, nor datorra hartzera, diploma hartzera ia. Danos atozie, venga, etorri gora ia, etorri gora. Etorri gora ia, hementxe, Jose Mari Gazbatera hementxe ondoan ia, eta argazkia batarako dugu, bale? Ia, hementxe batoz aurre hezkuntzan bideorik onena zeuek egin dozuelako bakearen A, B, D, A, beraz, zorionak ondo baino beto merezita zuentzako. Eta mikrofonoa behortxe daukagunez lekuren baten bueltaka, hementxe dago mikrofonoa, eskerrak emoteko aukerea be, izango dozue asko etorre zalie gero Bermeotik, Pilotxoa, bai, trena bete-betelik etorri da, oso ondo. Venga, hementxe daukaguz diploma, Jose Mari Kortazar bikarioak hementxe dauka, zeuek eroan berrozue gero, berak ez da eroan, zeuen da diploma eta. Eta horrentxe, ia, 3 lau berba, ia. Bueno, egun ondari eta eskerrik asko, guretzat torea bat hemen egotie. Eta bueno, ilusioz beterik etorri gara, bideo be ilusioz beterik egin dugu. Eta bueno, sarize hartutie, posgarrize da, Gero trenan etorri gara, goizerako, gaur egun berezi da guretzako jaiegune, eta bueno, oso pozik eta ilusio egaz, ez da? Ia zelan esango eskerrik asko? Ia, eskerrik asko dan hori. Eskerrik asko zeueri, zorionak eta diploma eroan ikastetxera, Ia non ipinten dozuen, bale? Jezarri lehengo moduan formalia. Eskerrik asko, zorionak, Sagrado Corazón. Bueno, badoaz balekua hartzen eta badakizu, hementxe San Fidelen aretuan batuta gagozala, leku dotorean gagozala batzuk, eta beste batzuk telematikoki geugaz bat eginda, bai. Oraintxe jarraituko dugu, leku hartzen da benean gure gaztetxoek, isiltasuna apur bat hementxe aretoan. Eta aurrera goaz, sari gehiago emoten, diploma gehiago banatzen, eta bagoaz lehen hezkuntzara honen bestez. Eta lehen hezkuntzako bideo honena, Markina Xemeingo, Veracruz ikastoliak egindako, gudan ere bakea izan da. Eta epaimaiak hause esan dau. Gaia herrira ekarri dabe, gerra zibileko kronikeagaz hasi eta gero, gerra eszena bat antzestu dabe. Kontrastean oinarritzen da, gerra barruan, bakea bebadagoala, unere batzuetan bakea dagoela erakusten dabe eta. Leku zabalean, mendiar egindako grabazioa izateko, kalidade nahiko ona lortu dabe. Honegaz batera, efektu errealistak erabili dabez, antzezpen oso kompletoa egin dabe, planoak kombinatu, soinuagaz jokatu, kamera geldia erabili dabe, efektu tekniketan, lan handia dago, eta talde nahiko handiak parte hartu dau. Hauxe, epaimaiak esandakoa, eta hauxe da, gudan ere, bakea bideoa. Markina Xemein eta inguruko historia gerra zibila. Espainiako kolpistak haien bidea jarraituz Kalamua eta Kondia mendira hurbildu ziren. Soldadu fronte hori aurrera doala, 1936ko abenduaren 26an eraso bortitzea bota zuten. Une horretan, itxaroten egon ziren baserritar auzo eta herrietako biztanleak erabat larrituta egon ziren. Haiei aurre egitea erabaki zuten Tinko eta Ausart. Momentu batean batzuk eta besteak oso hurbil egon ziren armak prest dituztela. Debemos luchar por nuestra patria. ¡Debemos atacar ya!
Guda garaian ere bakea hortxe lan hause eta Veracruz ikastolakoako kerrezpanago telematikoki geugaz bat eginda dagoz euren diplomea jasoteko, ez da? Veracruz, egunon! Veracruz hemen dago geugaz, bai? Hor zagozie, Veracruz, bai? Zorionak zueri, Eta txalo zaparradan diba zuen zako, bai? Ez dakit? Hemen dagoz. Zoriona Veracruz, zer daukazu esateko? Kaixo guztioi, lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkizuegu bideo lehiaketa honetan parte hartzeko aukera emateagatik. Ikaskuntza prozesu oso handia izan da guretzat. Paz y reconciliación. Gaia kontuan hartuta hainbat balore landu ditugu prozesu osoan. Taldean lan egin dugu, gure gora beheretatik asko ikasi dugu eta denon parte hartzeak zinbestekoa izan da. Beraz, eskerrik asko LH5 eta LH6ko ikasle guztiei. Baita eskerrak askoen oroimenekoei eta bideo editatzen lagundu diguten pertsonei. Zuek gabe, hau ez zen posible izango. Beste barik, zorionak parte hartu duzuen ikastetxe denoi, hain ekintza esanguratsu eta polit honetan. Eta gaia ikasi bezala, edozein leku edo egoeratan bakea lortzea posible dela ez ahaztu. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko zeuei eta zorionak esan dugu moduan, eta zelako mezuak, bakea zaindu behar dugula eta erein behar dugula. Hori, badakizu, egunero egin beharrekoa da. Bueno, bagoaz honen bestez, DBH-era salto egin behar dugu, bale? Eta DBH-ko bideo honena, Arratxandape ikastolak egindako bakearen adiskidetasuna izan da. Eta epaileek hause izan dabe. Gaiari oratuta, originalena lehiaketaren formatua erabiltea da. Lehenengotan, ez dakie bakea eta adiskidetasuna zer diran, eta horrexegaitik publikoari laguntasuna eskatu deutzie. Azkenean, erantzun guztiak egokiak dirala ebatzi dabe. Talde osoak parte hartu dau, bakarkako interbentzioak azbatera, gaia landu egin dabela emoten dau. Hauxe epaimaiak esandakoa eta hauxe da bakearen adiskidetasuna bideoa. Ongi etorri bakea eta adiskidetasuna lehiaketara. Hemen balioak dira galdera eta erantzun garrantzitsuenak. Gaur, gure parte hartzaileak hemen ditugu. Maili, Naia, Alba, Noa, Jon eta Irati. Prest zaudete? Bai. Lasai egon, hemen ikasteko gaude. Prest. Hona hemen gaurko galdera. Zer da bakea eta adiskidetasuna? Hauek dira erantzunak. A. Arazoak hitz egin ez konpondu. Besteak ulertzea eta laguntzea. C. Barkatzea eta barkamena eskatzea. Eta azkenik D. Lagunekin une zoriontsuak partekatzea. Zaizue? Oso zaila. Denak onak dirudit eta ez dakigu zer erantzun. Uste dut publikoaren komodina behar dugula. Primeran, publikoaren laguntza aktibatuta. Entzun dezagun adituek zer dioten aukera bakoitzari buruz. Bakea arazoak hitz eginez konpontzea da. Bestea entzunda eta elkarrekin irten bideak bilatuz hitzik gabe ez dago bakerik. Adiskidetasuna laguntzea eta besteak ulertzea da. Norbaitek laguntza behar badu bertan egotea. Adiskidetasunaren oinarria da. Barkatzea eta barkamena eskatzea bakearen txat eta adiskidetasunaren txat ezinbestekoa da. Akatsa gaitortzea eta adiskidetzea errespetu eta maitasunaren erakuslea da. Une zoriontsuak partekatzea adiskidetasunarako funtsezkoa da. Barre egitea, gozatzea eta oroitzapenak sortzea lagunen arteko harremanak sendotzen ditu. Orain, adituen azalpenak entzun dituzu. Zein da zuen erantzuna? Uste duguz erantzun guztiak zuzenak direla.
Bikain! Irabazi duzue, bakea eta adiskidetasuna elementu guzti horiekin eraikitzen dira. Elkarrizketa, laguntza, barkamena eta une partekatuak. Zoriondu dezagun! Eta horrela amaitzen dugu gaurko lehiaketa. Gogoratu, bakea eta adiskidetasuna gure eskuetan daude. Hurrengora arte bakea eta adiskidetasuna lehiaketan. Bueno, ondo lehiaketa polita gainera, Artxandapekoek eginda bena, eta okerrezpanago, eurekin bat egiteko modua be, euki badaukagu, Artxandape, egunon! Indartzu, hemen jentea, zorionak, posik? Hortxe diploma eta guzti, eta badakazue zeo zer esateko, ala ez? Lasai. Lehenik eta behin, eskerrik asko saria gure ematagatik, oso pozik gaude guztiak. Lan hau taldeka egin dugu, oso gustora egon gara lan egitean, eta oso divertigarri izan da. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Zeueri eta txalo zaparra da handia hau beba, ezaurentzako! Artxandapekoak hortxe, taldean lan eginda eta gustora, ze ondo gainera. Bueno, beste diplomatxo bat egon behar dugu ba, oraingoan, gela egonkorreko diploma izango da, eta lanik edo bideo horik onena, San Biatorreko ikasleek egindako Construyendo la Paz izan da. Eta hause, epaileek aktan esan da bena. Gaia, euren eguneroko lan esparrura ekarri dabe. Ez da gauza handirik egin behar, bakea sortzeko. Alkarregazko hartu emon arruntetatik hasi eta helburua bentsat hortxe sakontzea da. Alkarregaz ekipoa sortuta eta bertan horixe adierazten dabe gainera. Irudi soinuetan kalidade nahiko ona daukie eta gainera aspiratziak dagoz ulertzen eta jarraitzen laguntzeko. Beraz, hauxe dozue, San Biatorrekoen Construyendo la Paz. Logeletako sabaiek hitz egingo balute, esan ezetz esan baina berriz egingo nuke. La paz no es solo la ausencia de guerra, es el silencio que calma, la palabra que une, el gesto que reconcilia. Se construye en lo cotidiano, en una mano tendida, en una sonrisa compartida, en el respeto por quien piensa diferente. ¿Entre las dos? Claro, haríamos un buen equipo. No nace de grandes discursos, sino de pequeños actos que suman, que sanan, que abrazan. La paz no es un destino al que llegamos, es el camino que elegimos recorrer juntos. Construyendo la Paz, hortxe, ezta, egunero, dia a dia, eta okerrezpanago, San Biatorrikoak be, hortxe daukaguz, egunon! San Biator, zorionak, enhorabuena! Mesurik bai, algún mensaje? Ia, bota! Irabazleek maiz eta elkarrekin lan egin duen zane. Handi baten arte, kexak batearen handiko konpromisoa erakutsi dugu eta horregatik sare hau funtzionak da elkarlana izan da gure irakurlea. Mira, esker guztioi eta segi eta un mundo hobeagoa bihurtzen. Muchas gracias a todos y todas.
hoy estamos aquí no solo por haber ganado, sino por ser un grupo que ha trabajado unido, por haber demostrado un compromiso a favor de la paz. Este premio es de todos y todas. Sigamos construyendo un mundo mejor. Eskerrik asko. Seguri! Mila esker seguri eta txalo zaparrada handi hau ondo merezita gainera. Bueno, sari gehiago iki badaukaguz, Maileetakoak emondo dagoz dagoeneko, baina jakintza lorarteko daukagu, euskera onena erabiliabenen saria daukagu, botorik gehien jaso dauen bideoa, eta bideorik onena epaimaiaren arabera. Baina, atzeben hartuko dugu, bai? Eta kantu bat entzun nahi duzue? Bai, zemen, San Fidelen oso abeslari ona dagoz gainera, abez batza dago, korua dago, eta orain txetorriko dira abesten. Txalos hartuko dugu San Fideleko abez batza, eta okerrezpanago Izaroren kanta bat kantauko duzkue, hainbeste izeneko abestia kantako duzue, ez? Bai, txalo gehiago, guztiak etorri arte, baina ez tozue gozaldu ala, venga, haupa! San Fideleko abez batza, masari, eba? Pilo galanta hartu lekuan, nio lantxeno bata. Etorri guztiok onagora, onagora, eta oraintxe bertan abesteko dozue, eta ni banoa, Izaro, hainbeste, txalo gehiago!
Bueno, azelako kantariak hemen, San Fidelen oso onda bestu da bez, da, baietz? Venga, txalo gehiago doazen bitartean, venga! Eta San Fideleko kantariak gero etorriko dira barriro, bale? Eta beste kantadape kantako duzkue. Hane, eukidugu hortxete klauetan, hane eskerrik asko, oier eukidugu gitarran bebai, eta nagore, abez batza zuzentzen, musikariei betxaloak. Oso ondo! Kanta polita eta kantari bikainak ederrak bai horixe. Bueno. Zer daukagun hemen, Ebiko ikastetxeetan. Bueno, sari gehiago eman behar dugu, bale? Sari gehiago daukagu eta zain dago hemen jentea sariak hartzeko. Eta orain, jakintza alorra arteko bideorik onena zein dan esango dutzuegu. Eta hau, Ortuellako San Felix ikastetxeko ikastolako ikasleek egindako munduaren bakea izenekoa da. Eta epaimaiak hause esan dau. Gaia, euren eguneroko lan esparrura ekarri dabe. Ez da gauza handirik egin behar, bakea sorretzeko alkerragazko lan hartu emonak euki behar dira, eta hortik abiatzen dira eta. Hauxe da, epaimaiak esan dugu moduan, eta oraintxe bertan ikusiko dugu esan dugu moduan, Ortuellako San Felix ikastolak egindako munduaren bakea. Hauxe dozue bideoa. Kaixo guztioi, guri izenak Madalena Jora Markel June eta Zelia dira, eta gaur zuekin partekatu nahi dugu nola ia dena desagertu zenaren historia bakea islatzea. Guztia industria iraultzarekin hasi zen. Teknologia aurrerapen handiak ekarri zituen, baina aldi berean hainbat ondorio larri ere bai. Ekosistemak suntsitzea, plastiko kopuru ikaragarriak pilatzea eta atmosferaren kutsadura larria. Urteen poderioz munduaren osasuna gainbehera zijoan. Lurrak ezin zuen bakean jarraitu bizitzen, eta horrek dena okerrera eraman zuen. Denbora aurrera joan ahala, egoera gero eta txarragoa bihurtu zen. Lurra hiltzen ari zen, baina jendeak ez zion behar bezala errespetatzen. Gainera, mundu mailako tentsioak eta gatazkak areagotu ziren, eta horrek beste erasoak ekarri zituen. Lurrak lehen abisu argiak bidali zituen, berotze globalaren seinaleak gero eta geriekoagoak ziren, planetaren batez besteko temperatura ikaragarri altua bihurtu zen. Lurrak bidalitako abisu hauek ezin izan ziren gehiago alde batera utzi. Jendeak pizkanaka konturatzen hasi zen zer nolako kaltea egiten ari zen, baina ordurako gehienek sufritzen zuten jada. 55 graduko batez besteko temperaturak ez ziren salbuespenak, eta bizitzeko ohiko moduak guztiz aldatu ziren. Ezinezkoa zen aurre egitea ezer aldatzen saiatu gabe. Azkenean, desesperazio horretan, jendeak erabaki zuen gauzak aldatzeko garaia zela. Kutsadura garbitzeko ekimenak martxan jarri zituzten. Bide ekologikoak eta iraunkorrak erabiltzen hasi ziren. Energia berriztagarrien alde egiten zuten, eta basoak berriro landatzeko kanpainak abian jarri ziren. Pizkanaka talde lan handia eginez, lurrari egindako kalteak konpontzen hasi ziren. Ahalegin horiek ez ziren errazak izan. Jendeak bere onena eman zuen, eta bakoitzak bere aletxoa jarri zuen. Azkenean, esfortzu horrek emaitzak eman zituen. Mundua hobera joaten hasi zen. Lurra berriro arnasa hartzen hasi zen, eta bakean bizitzeko aukera berri bat aurkitu zuen. Tira, bortxe, San Felix ikastolakoek egindako bideoa behortxe daukagu, eta oker espanago geugaz daukagu San Felix ikastolako ape, egunon! Egunon eta zoriona, San Felix! San Felix, zorionak, badaukazue mezurik guretzako? Eskerrik asko, oso eskertuta gaude parte hartzeagatik eta oso pozik gaude sari hau irabazteagatik, eskerrik asko. Eskerrik asko zeueri. Eskerrik asko zeueri, eta txalo zaparra da handia hobe, zeuentzako. Haupa San Felix, mila esker! Bueno, bagoaz aurrera, eta honen bestez, euskerearen erabilerarik onena da kontuan hartuko duguna. Eta bideorik onena kasu honetan, Otxarkoaga, ikastegiak egindako, Otxarkoagatik mundura izan da.
Eta hause binue epaimaikoek, esatari bi dagoz, ahots ederra eta euskera honekoak dira. Bitartean, hainbat berba erakusten doaz, bakea eta empatiaren aldekoak. Azalpen narratiboari be, era askotako berbak gehitzen deutzez, irudiak bebai. Ikasle askok parte hartu dabe, gidoia egokia da, amaierako irudia danak eskuak alkarreri emonda, indartzua eta esanguratzua da. Beraz, hause, Otxarkoagan egin daben, Otxarkoagatik mundura bideoa. Mundu gizatiarrago eta batuago bat eraikitzeko, bakea, empatia eta hezkuntza oinarri sendoak dira. Balio horietako bakoitzak funtzio berezia dauka gizarte justu, harmoniatzu eta iraunkorrago bat sortzeko. Elkarrekin bakeaz jositako eta jasotako momentuak elkarrekin astera eta estera garamate. Bakearen faltan mesfidantza, beldurra eta indarkeria nagusitzen dira. Gizarteak zatituz eta bakoitzaren gaitasunetatik urrunduz. Gero eta anitzagoa den mundu honetan, empatia besteekin emozionalki lotzen gaituen zubia da. Inguratzen gaituzten pertsonen lekuan jartzeak, haien esperientziak, sufrimenduak naiz pozak ulertzen laguntzen digute. Eta era berean, hauek, aurreintziak apurtzeko eta ateak zabaltzeko tresna nagusia da. Hezkuntza, bakearen eta empatiaren oinarria da, eta pentsamendua aldatzeko ahalmena dauka. Hezkuntzaren bidez, empatia irakasten da. Empatiak bakea sustatzen du, eta bakeak hezkuntza loratzeko beharrezkoa den ingurua eskaintzen du. Gure kultura, erlijio edo pentsamenduak ezberdinak izan arren, helburu berdina daukagu. Eta hau, itxaropenez eta duintasunez margozatako mundu justuago eta hobeago bat sortzea da. Hormak eraitziz eta zubiak eraikitzen. Bakea gugan hasten delako. Otxarkoagatik mundura, bakea erakitzea guztion ardura. Azalako berreza polita egin dauzkuden gainera, ezta? Otxarkoagatik mundura, bakea eraikitzea guztion ardura. Otxarkoaga, egunon! Eta zorionak! Bueno, eskerrik asko, hemen gauz bi taldetako ikasleak, batera, 3 eta 4C, oso pozik saria jasoteagatik, eta bueno, egun ederra pasatu denun bagazarri, bideoa grabatzen eta irudiak ateratzen, eta hori izan da grabatu un bideoa, eta hori bateratasuna eta mezu hori eman nahi izan dugu, así que oso pozik saria jasotzagatik, eta hemen daukagu Moja, gure ikasle bideoa ateratzen detik ikasle bat, eta berak ere izango dugu. Vale, primera. Eskerrik asko saria gaitik oso pozik. Zero dugu berriro parte hartzea, oso pozik gaur, eskerrik asko. Eskerrik asko zeueri bai, eta zorionak, Otxarkoaga, hortxe, euskera oso ondo egin dozu eta erabili dozu, eta saria zeuentzako. Bueno, eta beste pare bat sari geratzen dira emoteko, Eta gainera hementxe daukagu zahartzeko prest, diplomak hementxe daukagu zalako bai. Jose Mari, zatozia, mesedez, Jose Mari Kortazar bikarioa hementxe diplomia emoten, ze, jentearen bideorik gustokoena zein dan esango dugu eta. Egi, bai, zu hementxe neguaz, bai, bideoa ikusten, zu hementxe neguaz. Handi ikusten dozu beto, bale, basoa zara horrean, da gero torriko zara. Bideoa laster ikusiko dugu, eta bideo hau jenteak hain gustokoa izan dauena eta boto asko hartu dauena, Patronato Santa Eulaliak egindako, eta zu izango bazara izenekoa da. Eta hause da bideoa.
gatoz. Kontu, txatxatzerakoan ez eo. Lasa, izpizkatu zerta zemen guztientzako lekua dago. Bizikidetzan oso garrantzitsua da guztiok onartzea. Planeta guztiok etxea da, zaindu dezala. Denok gara pertsonak eta garen bezala. Gure ikastetxean guztiok gara garrantzitsuak. Bai, horixe, hementano gara garrantzitsuak eta Jose Mari, izatoz orain bai, bikario badatorre metxe, diploma metxe mai gainean daukagu, eta diplomea jasotera laster etorriko dira. Bermeokoak trenez etorri dira, tren bete etorri dira gainera, Santa Eulaliakoak ez dakigu, baina esango duzkue zelan etorri diran. Ba, jentearen bideori gustokoena, boto gehien jaso dauena, eta zu izango bazara, Santa Eulalia patronatoa, zatozi mesedezia saria hartzera, etorri ona, bai. Etorri guztiok, danok, danok ez, bale? Zeuek. Eta beste dope bai, venga, argazkia atarako dugu eta, venga, etorri danok ona, bai. Etorri hemen, argazkia atarako dugu, gero eskerrak emongo dozuez, zelan etorri zari oinez, autobuses, hegazkinez, helikopteros, autobuses etorri dira, Santa Eulaliakoak autobuses etorri dira bertora, eta posizago zie? Bai, nok egin behar dago berri baia? Non dago mikrofonoa? Hortxe dago mikrofonoa, bale? Saria, diploma bai, argazkirako behar dugu eta kamaran be, politoa agertzeko, ze horre, streaming bidez be, jarraitzen dago zeteak. Santa Eulalia, zen mezu daukazue guretzako ia? Gure ikastetxean guztiontzako lekua dagoela erakutsi nahi izan dugu. Badakigu, hainbat jenderi oraindik asko kostatzen zaiola gure herrian atzerritarrak onartzea, baita pertsona homosexualak ere. Horregatik, bideo honen grabaketarekin dibertsitate erakutsi nahi izan dugu. Bakoitzak nahi duen pertsonarekin egon daitekela hemen bizi garenontzat baita atzerritik datozenontzat lekua dagoela. Mundu honetan guztiok gara garrantzitsuak. Bai, horixe, hemen gara garrantzitsuak eta beharrezkoa gainera zorionak, eskerrik asko egindako lanagaitik, orain, jesarteko aukera daukazue barriro nahi badozue, bai? Bueno, azerako mezua gainera, ezta? Santa Eulalia patronatuetik emonde euskuena. Leku hartuko dobe eta dagoeneko azken saria oraintxe bertan egon behar dugu, Ai, leku hartzen da benean, azken sari hori eta aurkeztutako bideo guztien arteko onena zein dan esango dutzuegu badakizue dagoeneko, San Fidel ikastolak egindako ondoratu izenekoa da. Eskuak ondoratu, ez gaitezen ondoratu, lelo arabilidabe kantuan, koru moduan, kantaren bitartez adierazi dabe, bakea zer dan, lurra zelan dagoan. Atzetik, Gernikako hondamendiaren irudiak erakusten dira. Oraingo lekuetakoekin batera erakusten dira gainera. Talde handia da parte hartzailea, aurkezteko modu originala da, tarteka taldekideen erropen koloreagaz jokatuta, kalidade onean egindako soinu eta irudi grabazioa. San Fidelek egindako ondoratu bideoa dago. Ginez,
asko daki, ez gai kanta ez olekin, sufritzeak asko daki, egun senti, hemen biak gauta beti. Triste dago lurrosoa, galuko eta albokoa, triste dago lurrosoa, galuko eta albokoa. Inposatuz da inposatuz, napada berdi bitu. Inposatuz da inposatuz, napada berdi bitu. Baina naiz ez iruditu, izakiak mugak ditu. Triste dago lurrosoa, galuko eta albokoa. Triste dago lurrosoa, galuko eta albokoa. Bakebide, zenbat mutilatu. Bakebide, zenbat mutilatu. Agintari, zelan gauzen begiratu. Da eskuak ondoratu, ez gaitezen ondoratu. Da eskuak ondoratu, ez gaitezen ondoratu. Triste dago lurrosoa, galuko eta albokoa. Triste dago lurrosoa, galuko eta albokoa. Bueno, bortxe, bideo ederrak kasu honetan be, eta bai Jose Mari Kortazar barriro etorteko esango gozupa, Ze diploma zeuk egon behar duzu eta bat bikario hementxe, txaloak berari be, Lanean daukagu hemen, diploma banaketan eta. Bueno, eta aurtengo bideo horiko honena esan dugu moduan, ondoratu izenekoa eta datozela bila, San Fidelekoak edo eura dinuen moduan, Sanfikoak, ia, zatozen mesedezia, etorri hona. Argazki atara behar dozue eta politoa agertu behar dozue, argazkirako eta baita streaming bidez ikusten dagozanentzako be. Eta gainerako ikastetxeape horretxe dagoz badakizue, bat eginda eta zeuenak ikusten eta entzuten San Fidelekoak piloa. San Fidelen kantari asko dago eta kantari onak gainera, Bueno, zer dago, Jose Mari? Itzela da, gero dekanta behar dabe gainera, Ia, hemen dago, ia Jose Mari emonia diploma horretik aurretik ia. Bai. Egon, ze Jose Marik zuentzako galderatxo bat dauka. Hau ez dakite notarako balioko dauen ez dakigu, baina Jose Marik galderatxoa dauka. Bai, ez, emetik, emon horretik, eta hon errez bat, badakite talde lana izen dela, baina ikusi neban interneten bideoa. Eta zalantza basotu jatan, ze ez duzu ipinten azpitituluak. Letrien nokein jau. Irakasle Laguntxegaz. Izena esan lehiela ez? Asmatu dut orduen. Ni egon azpetzeta nion zala eta behitu asmatu dut. Baina, bueno, sari danontzako. Jon, zorizonak, Bai. Kanta dotorea izan da eta hortxe diploma, atara argazkia eta gero ia zen mezu daukazuen guretzako ia. Guretzat oso garrantzitsua izan da txapelketa honetan parte hartzie eta eskerrik asko. Bueno, orduen, mezu bat danontzat. Egin dantzan, abestu, eskua emon, besarkadak emon, da ondo bizi. Bale? Danontzat. Primeran eskerrik asko ekarri mikrofonoa bai, eta hartu zeuen lekua barriro, nahi badozue. Bai, argazki atarata. San Fidel, zorionak, eskerrik asko egindako lanagaitik, argazki atarako dugu, eta zeuen lekura zoazia, venga, mila esker egindako lanagaitik. Ondoratu, aurtengo bideo honena, zeuena izan da eta.
lekua hartuko dabe, eta, bueno, oraintxe bertan gainera, Jose Mari Kortazarren txandea izango da, eta bikarioari berbea emango dautzagu. Badakizue, bakeaz berbetan gabiltz, eta Bilboko Eleizbarrutiak antolatuta, bihar bertan, bake topaketea izango dozue, hementxe Gernikan izango da, eta berton San Fidelen be, zeo zertxo prez dago gainera, ze gerra garaian badakigu ospitalea izan zala, eta eraikine esanguratzua izan zala hause eta leku hartu, bai, orain isiltasun apur bat, bai, eskatuko dugu, eta Jose Mari Kortazarrere txaloak eta berbea emango dautzagu. Zorionak eta eskerrik asko guztioi, badaki ja kantzatak gagoz, nekatuta, amaitziko gogaz, ez ala. Baina esan duzti berbatzuk esateko eta nire preparadotaz, irura berba bakarrik. Bale? Iziko zazue? Bai arroio, ez da? Tranquil. Bakarrik diez, 5 lerro. 5, hartu dotaz. Ez dotaz nik idatzi. Nik esaten batzuet Fernando Aire, gehienok ez duzu agutuko. Esaten badugu Fernando Aire Salvador, baina Jonek eta beste ja ezagutuko dabe, iparraldeko artzain bat, pastore bat, baina mendien biharrean, benetan, fede handiko poeta eta profeta. Eta gaia zelan bakeadan, bere bertso baten, sorta baten lehenengoa bakarrik esango deutzuet, nire ustez, hain berbak itxitan, hainbeste gauza eder esateko eta sakon esateko kategorikoa. Pentsaizue, jente asko dauela eskola barik, baina benetan, jakitunak. Poetak eta profetak. Egun, geur, bakea, zutaz kantatzera noa. San Federicoak indozuen moduen, bakeari kanta. Iragan aspalditik banuen gogoa. Tabitu ze polita ez da. Gizonen, esango zen duen gizon emakumeen, baina karbeak iruzira badekoz, gizonen zorizonak zuzaitu erroa. Zorionaren sustraia erroa bakea dela. Ontasun guztietan pare gabekoa. Gauza hon asko daukaguz, beharrezkoak, eta guztietan pare gabekoa. Bakan aurkitzen ziren lore arraroa. Bakea da lore baten moduan, ez da ohikoa, ez dugu sarritan ikusten, bakana da, gizitan ikusten da, baina lore ederra, zuek esan duen zuen moduen, jagon behar duguna, eta bakoitzak gure loretsuari, bakiari, kanta. Eskerrik asko eta zorionak. Taroin bai, kantariak. Bueno, zenbat mezu eder entzuten gabiltzan gaur ezta, eta kantariak oraintxe etorriko dira bai, galderatxo badauka zuentzako. Ia, zuentzako, hemengo entzako. Zenbat urte bete ditu Eleizbarrutiak? 75, eta abesti bat dago, kanta bat egin dugu, 75 urteurrenerako. Gero amarraztu da kanta hori, eta San Fideleko abez batzekoek ederto ikasi dabe eta kanta hobe oso ondo egiten dabe gainera. Eta horrekin batera hemen izango dira okerrezpanago, musikan, Oier, Ane eta Nagore be etorriko dira, ez? Musikan, zuzentzen eta bar. Asko sarie gero, Baina ondo kantau bai egiten dabe oso ondo gainera. Hartu lekua, nik orantxe aldeko got, baina ez zuentzako txalo zaparra da. Handi bat eskatu barik,
eskerrik asko, azado kantariak, ikusi honik zuzendaria oso ondo esaten horre amaieran, beraz, oso ondo egin dozuela emoten dago, eta zuzendariak nota ona ipini dutzue, antzaban ez itxuria banez, San Fideleko abez batzan, eta musikariak behortxe euki ditugu, Oier, Rane, eta okorrezpanako garazi betrikian euki dugu hortxe, izanagaz okorretu espanaz behintzat, hortxe berabe. Bueno, batira, dagoeneko lastima, baina amaitzen hasi behar dugula, edo amaitu egin behar dugula, ez da, guztela gagoz hementxe, baina denporea badoa eta amaitu egin behar dugu, hori bai, ez aurretik, eskerrak emon barik, zeueri guztioi parte hartu dozuen dan hori, lan itzelak egin dozu ezalako eta behar handia egin dozuelako bakearen alde kasu honetan. Eta eskerrik asko, Somorrostro ikastegikoei behi, azalako lana egiten dabiltzan konexio guztiak eta hementxe ondo urteteko beraz, txalo zaparra da handia Somorrostro, beste behin, beste urte batez, magia hau egin dozuelako, danok hementxe konektauta egoteko San Fidelen batzuk eta bakotxa bere ikastetxean zuzenean jarraitzen bebai. Bueno, bakea eta berrerki dizkidetzea aurtengo gaia izan da, baina badakizue, Bilbo Koleiz Barrotiko kulturerakundeak bueltaka hasiko dira laster eta beste gairen bat pentsauko dabe, pentsauko dugu eta ipiniko deutzuegu. Eta badakigu oso ondo erantzungo dozuela gainera. Bueno, Ebi, zareko ikasleok gaztelakoak zarien, itzelak mundialak zarie, beraz, egitaldia txalo zaparrada handi honegaz amaituko dugu. Agur hemengoei eta agur baita be, telematikoki modu virtualean geugaz bat eginda zagozien hoi. Eskerrik asko, datorren urtean gehiago! ¿Listo?